Kaixo, ongi etorri Mondragon Linguako bideo eskoletara. Bideo honetan zenbait harridura perpaus nola egin ikasiko dugu. Hasteko, zein galdetzailea erabiliz sor ditzakegun harridura perpausak ikasiko ditugu. Baina kontuz, aditza agertzen denean, ene atzizkia jartzen zaio. Adibidez, zein itxusia, zein etxe polita den, ala zein ondo nagoen. Beste modu bat badaukagu harridura perpausak sortzeko, eta hauxe da bai erabiliz. Baina kontuz, aditza agertzen denean, la atzizkia hartzen du. Hauxe da, bai etxe polita, bai horixe, hori bai itxusia dela. Goazen praktikatzera, zuzendu oker dauden perpausak. Zein gozo dago, oso ondo, zein gozo dagoen esan beharko genuke. Zein txikia da, primeran, zuzena, zein txikia den. Ze ondo nago hemen, honek bi aukera ditu. Bai ondo nagoela hemen, eta zein ondo nagoen hemen. Ondo ibilin,